Hala xedek, Xavier, bai, dudipare. Reala, Championsen duk, eta horrek sekulako ilusioa eragin di. Que lo vote Policía Nacional, Policía. Vale. Gurekin da Andoni Garmendia. Garmen, behasaingo Sondorra Peñako kidea. Zer moduz, Garmen? Bien, puta madre! Kostatzaik. A ver, Garmen, autobusa ikuste diat zeare, bai, gasoinerare, bai. Belintxon, autokarez, Belintxon! Baina, bihar izango partida, eta dagoeneko biden zaete? Eoko, ez gatxupa, gaina justu hain pasatzen ari da... Beli, nundi gaitu pasatzen? Lasarte! Hola, Lasarte. Lasarte, horia! Garmen, Realaren partida bihar du. Zer egiten duzue, bezperan Lasarten? Bazekiu, Xavier, horregatik atzo arratsaldean behasanik atera ginean, guk normalian bidean parada teknikoa egiteizkiau, Tolosan eta geho adunan eta anoetan eta bideonan egeatu gatxau, baita andoan jenere. Nik uste txoferra ere totela izango dela. Zertarako hainbeste geldialdi, Garmen? Zertako izango ba, katxarro batzuk hartzeko! Zintzura bustitzeko eta zurrutieteko eta Txirris Klas, herriko alternatiba! Txirris Klas, herriko alternatiba! Bale, tenéis gainok eta, Oraindik ondo engrasatuta ez dut ikusten, Dena den, ez duk egia izango. Behasaindik atzo abiatu eta oraindik Lasarten. Bai, Reala animatzeko ez darria bigundu inbeharratzeok xamurtu, nola esango diatpa. Bestela gero ez darri noduluak eta poliposi, katulosi, bardulok eta hostiak guztioik atzeatzen jo. Arpeina iso bat pixkatian, ETV unokin nahi naukena, Zesatek! Vale, Bilboko Telebista, vale, nahikoa iu, vale, a ver, hoi bai, Ukrainiako kabroi hauentzako, opari batzuk ekarri izkiau, bai. Hori gustatzen zaidak, Garmen, oso keinu polita iruditzen zaidak, afizioen arteko elkartasuna sustatu beharrazagok. Zer prestatu zu eurentzat, euskal produktu sortaren bat, edo... Haintxe esan dek, Xavier, euskal produktu sorta, azteko, Arnaldo liburua, Ukrainiako etxe guztitan derrior euki beharrekoa, best seller. Arnaldoren liburua. Gero hause ekarri diau. Atezateko postia, jakiteko noiz atera organikoa eta txiki pardela noa bota eta kompost kolektibo. Errefusa. Frazion resto eta dana hemen botatzeko, Beste oparirik balduk Ukrainarrentzat, Garmen? Bai, importantena, urna. Urna? Bai, Ukrainian ere Bilduri botoa emateko eskubide konstituzionala zekate. Garmen, Bilduri Ukrainan? Bueno, Bildu, Bildu, Amaiur, sortu, nahi duen nahi botu emateko, nien aukortan sartu botua sakratuak. Ondo. Eskerrik asko, Garmen, eta bihar Realak garaipen handi bat lortu eta jauzi eder bat ematen duen. Eskerrik asko, zorte hon! Eginazak! Adio! El que no vote Policía Nacional.